Hostia. ¡Joder, hostia! ¡Acaba de ver aquí! ¡Joder! ¡Hostia, tú! Tranquilo, tranquilo. Gaur hezkuntzako hainbat langile, hainbat zentrotakoak, etapa diferentetakoak, lan diferenteak, baina denak hezkuntzakoak, sartu gara hezkuntza departamendura, hezkuntza departamenduari deus eskatzera, baizik eta antolatzeko, kalitateko hezkuntzaren alde antolatzeko deia luzatzera. Izan ere, badira, aurten, lehendik ere badator, baina aurten, kurtso honetan, bakarrik, bi greba daramazkigu, badago hirugarren bat deitua, eta hemen ez da deus mugitzen, da dena vertikala, gainetik etortzen da, langileok ez dugu deus pintatzen, ez digute deus galdetzen, ez digute kasurik egiten, gero lau titular atratzen dituzte, eta dena konpondua. Orduan, gure beharrak betikoak dira, behar bereziak hartatzeko profesionalik ez dugu, edo ez ditugu behar bertze, ez digute kasurik egiten zentzu hortan, ikasleak ez daude ongi hartaturik, gero ematen zaizkie baliabide digitalak hortan bai inbertitzen da, hala, Chromebook bat, oparitzen zaizkie Chromebookak, hola, filtrorik gabe, eta hala, erabili behar dira klasean, ez dakit, ez dira moduak gauzak egiteko, eta, gero, azpiegiturak ere badira direnak, nola dauden ikasleak, nola gauden gu, baliabideak dira direnak, denbora da dena, eta hori, funtsean ez digute kasurik egiten, eta berdinetan gaude. Orduan, dei egiten dugu, mobilizazioekin segitzera, bertze ikastetxetan ere, asanbladak eta taldeak sortzera hausnartzeko, tokian tokiko zerak bilatzeko, behar bereziak bilatzeko, eta horien alde egiteko zerak borrokak, dinamikak aitzina eramateko. Adibidez sortu diren plantoak, asanbladaia iraunkorrak daude, ez digutelako kasurik egiten, eta hori deitzen dugu gizarte osoa borrokara, bai familiak, bai ikasleak, eta hezkuntzako langile denak. Orduan, hori, familiak antola zaitezte, ikasleak antola zaitezte, eta langileok antola gaitezen. Kalitatezko hezkuntza publiko on bat lortzeko modu bakarra baita. ¡Para! ¡Nacho! ¿Qué necesidad tenéis de todo esto, por favor? A ver. ¿Pero qué necesidad tenéis de todo esto? Que no me toques, que no estoy haciendo nada, mira. Estoy hasta en la acera. Vale, no estoy ni en la puerta ni nada, estoy en la acera. Dejadle al chaval que no ha hecho nada, por favor. ¿Pero qué andas? ¿Se os va la olla o qué? ¿Se os va la olla? Satoshi.